Bueno, ni hemen Euskal Herri mailan egonaz batez beranien, baina heldu zen momentu bat, ja ikusi nabala hemengo arkitekturiek nahiko pixu bastante zaukola material aldetik, eta nahi naban arintasun bat edo beste arkitektura mota batzuk ikustie, eta 4 urte egon nintzen Suezian lanean, eta esperientzia horren bidez, apur bat ikasiot beste arintasun bat emoten eraikinei. Naz Aier Buruaga, arkitektua, da 2003 urtetik nabil arkitektura proiektua garatzen, batez be baserri eraberritziek eta planta berriko eraikine etxebizitzak eta bar. Printzipioz horixe da guk egiten duen. Berrikuntza munduen ibili gara beti, etxe barriek behiten isinduz, beti hori enfokea, baserri inguruko horritan toketan sartute da, horretan enfokean sartute. Gutzako, garrantzitsuna eraikuntza plantekeran kalidadea da. Guztiaku oso ondo berritea, kalidadeak eta onak emotea. Materialak material onagaz berriten du. Materialak eta erabiltzen duzenak dire gehien bat, harri egurre, da material nobleak eta naturalak. Asier naz, baserrintza enpresako arduradun moduan nagona. Ingenieri maila guk surtegaz egiten dudana. Surtek egiten dago ingenieria eta preparazioa. Urte asko dara guz lanean batera, orduen deku harremana etxeko moduen. Eta ja bai ingenieroak eta bai nik erabekitzeko momentuen oso argi egiten du, como sistema konstruktibo bat erabiltzen dunelez, eurek badakienik zer guroten eta ni neupe zelan beharriten dauren, orden oso errez dekuia planteute hau sistema guzti hau. Somos Surtec y lo que nos hemos encargado en el proyecto es de la parte de estructura de madera. Nos hemos basado en los planos de arquitectura que ha preparado Aier. Este modelo lo que nos sirve es para generar unos planos de montaje y un programa de fabricación. Proiektua garatzeko hasi eskuz eginiko marrazkietatik eta ordenagailuko 2D edo 3D marrazkietara. Batzutan ere maketarekin garatu daiteke eta azkenean da barne eta kanpoko espazioen kontrola. Proiektu honetan terrenoaren maldari ahalik eta zuku gehienetatzen saiatzen gara. Orduan, atzekaldera, kontraterrenoan dagoen zatia, atzeko fatxada, pixkat enterratu egiten da terrenoan, ahalik eta lotura gehien edukitzeko estetikoki terrenoarekin, baserri zarrak egiten zuten bezala, da teilatua lurretik oso gertu gelditzen da. Hegoaldera aldiz, bekaldera malda beruz doan heinean, bentanala handiak eta paisaia begiratzen dute. Da hor, balkonadatxo bat sortzen da, metro bateko alturarekin, paisaiari paisaia hobeto ikusteko edo bertan balkoi horretan egoteko.
proiektuan saloia eta logelak elementu bitan banatuta zauden, orduan proiektu apurka-apurka saloiak alde batera begiratzen hasi zen eta logelak beste alde batera. Orduan azkenean giro baten bidez lortu genuen bi ikuspegi desberdin edukitzea etxe barrutik. Guretzako akabauek, etxean amaierak eta akabauek dire oso importante. Hor da ordu gehien sartu behar dana, ze hori da amaitukeria eta etxea entregakeran zelan gelatan da, ez? Hori da garrantzituna. Hor ikusten da zelan amaierakaz izten den etxea edo zelan amaituten den etxea.